usainak zaporean eta forman. Horra dugu ikusi, kantu bat eta norakoa. Eta gero jarri dugu eslogan bat dela mundu ona aurrera doa. Eta azkeneko daukagu mundu bat aldogula askoz hobeto Milioi ume gose daude munduan. Egunetik 40 nekazariak dira. kontsumitu. Zer da kontsumitza? Kontsumitza materiala edo gauza bat erabiltzea da. Elikagai transgeniko eta naturalen arteko diferentzia. Elikagai transgenikoak genetikoki aldatuta dauden elikagaiak dira. Naturalak berriz ez daude genetikoki aldatuta. Zer da nagoa kanpotik datozen frutak edo bertakoak? Kanpotik datozen frutak bitamina galtzen dituzte substantzia batzuk botatzen dizkitelako gehien lantzeko. Horregatik dira hobeagoak bertatik datozen frutak. Baina ez da bakarrik frutekin, beste janari batzuekin ere bai. Birziklatu! Hasteko kontsumo arduratsua. Kontsumo arduratsua erabilera dastamen horren ardura da. Zer eragin egingo duenaz arduratzen zarenez. Ondoren, kode urdinean, eskema bat dugu. Eskema horretan, eguneko asko daude. Adibidez, nekazariak egunetik 40% dira. 40 nekazariak dira. 11 janari gabekoak dira. Izarren azpian hasten diren barazketa. Gauza naturala jan. Kontsumo arduratsua eta elikagai jasangarria. Elikagai jasangarria. Proposamena. Saiatu behar dugu bertako eta urtaroko janaria jaten. Konpromisoak. Hemendik aurrera bertako gauzak erosiko ditugu. Kontsumo arduratsua. Proposamena. Etxetik irteterakoan argi guztiak itzali behar ditugu. Konpromisoa. Hemendik aurrera, argi eta ur beharrik ez badugu, argia itzali eta iturria itxiko dugu. Produktu txarrak atzera Eta onak aurrera! Kontsumo arduratsua eta elikagai jasangarria. Kontsumo arduratsua zerbait erabiltzen dugunean ardura izatea da, eta elikadura jasangarria jaten dugunarekin ez kontaminatzea. Bazenekien munduko langiletatik 40% nekazaria direla. Bazenekien munduan 800 milioi pertsona gose direla. Eslogana. Kontsumo arduratsua planeta zoriontsua. urtsorrota ez utzi zabalik, eta komunian ez da egongo uholderik. Eta hemen dakagu platano bat eta tomate bat. Gu naturaren alde gaude. Arduratsua eta elikagai jasangarria. Munduan 40% nekazaria da. Supermerkatuetako elikagai gehienei insektizidak eta beste produktu kimiko batzuk botatzen zaizkie. Bertako elikagai naturalak erosten saiatu behar gara. Munduan 800 milioi pertsona gosez bizi dira, eta gure eslogana da Ondo bizi, ondo jan.